Arratiaren aldeko apustua, Bizkaiaren aldeko apustua. Campus Zulaibar berria aurrerantz jauzi bat da Zulaibar lanbide ikastegiko profesionalen eta pertsonen prestakuntzan egindako 77 urteko lanean. Ikasleen prestakuntza hobetzeko proiektuaz gain, enpresen, erakundeen eta lanbide ikastegiaren arteko topagunea da. Horrela dinamizazio sozioekonomikoko funtsezko gunea da eskualdearentzat eta lurraldearentzat. Proposamen eraldatzailea, etorkizuneko fabrikaren eta industria adimendunaren hasia. Ikastetxea hezkuntza metodologiekin eta abanguardiako ekipamenduarekin hornitu da. Galdaragintza fineko tailerra aurreratua edo pertsonen autonomia sustatzeko laborategia horren erakusle dira. Hezkuntza ibilbidea egungo eta etorkizuneko eskaera profesionalei erantzutera bideratuta dago. Hortik dator automatizazio eta robotika industrialeko gradu berria. Etorkizuneko fabrika, Smart Factory 4.0, funtsezkoa izango da ikaskuntza praktikoan. Ikastegia eta haren ingurunea indartu duten gradu historikoek enpresen errealitatera erabat egokitutako espazio errealak ere badituzte. Mekanizazioko ikasleentzako errendimendu handiko fabrikazio tailer konektatua, mendekotasun egoeran dauden pertsonei arreta emateko teknikariarentzako laborategia, edo instalazio elektriko eta automatikoetako ikasleentzako baterien saiakuntza laborategia. Premisa argia da, talentuari ahalik eta testuinguru onena ematea. Horretarako funtsezkoa da enpresak gertu izatea. Kampuseko espazioak erabiltzeko aukera baitute. Hala nola, coworking gela edo bilera eta bideokonferentzia gelak. Ekintzailetzarako erraztasunak jartzea ere bai. Helburuetako bat izan zen hemen Campus Zulaibarrenez ekosistema bat sortzea, bai alde batetik enpresak, bertako ikasleak, gure zentroa eta inguruko ekintzailean artean ez. Orduan, topatzen dana da, bai enpresetatik ikustea Campus Zulaibar hauren luzapen modura eta bertako ekintzailea bertara hurbiltzea, gehien bat Zulaibarrez gain bertako garapen agentzia bertan dekoguleko. Eta helburuetako bat, helburu oso on bat izango zen, behintzat urtero ekintzaile bat edo ikasle bat animatea eta bere aldetik enpresa txikitxo bat sortzen hastea. Berrikuntza abian jartzeko leku fidagarria eta eskualdeko lankidetzarako erreferentzia. Testuinguru horretan, ezinbestekoa da Arratiako eragile dinamizatzaileekin lankidetzan aritzea. Hala nola Errota Fundazioarekin, kampusean baitu egoitza. Nazioarteko ikuspegia sendotzea da beste funtsezko helburuetako bat. Europako programek eginkizun garrantzitsua dute ikasleen eta irakasleen trebakuntza prozesuan. Erasmus Plus programa Europar Batasuneko programa bat da, zeinetan herrialde desberdinetako ikasleen mugikortasuna ahalbidetzen duena. Pasaden urtean ikasle bat Maltara joan zen eta izugarrizko esperientzia izan zen berarentzako. Gainea, bizitzan inflexio puntu bat izan zen, gainea. Bebai, bere iritziz gaitasun pertsonalak eta profesionalak garatzeko aukera izan delako. Eta gainera, lana bilatzeko aukera izugarrizkoa izan da berarentzako. Erreferentzia Zulaibar eta Arratiako eta Bizkaiko industria eta lanbide sarea indartu duten baloreak dira. Iraunkortasun ekonomikoa, sareko lana, berdintasuna, integrazioa eta euskal nortasuna. Hori guztia proiektu baten zerbitzura, Campus Zulaibarren zerbitzura. Ilusioz eta ambizioz beterik, etorkizunean erreferentzia izaten jarraitzeko konpromisoarekin.